Gaueko ordu biak laurden gutxi, Unai Lasok 22-14 irabazi dio Dariori Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan jokatutako buruz-buruko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako A multzoko hirugarren jardunaldiko lehen norgehiagoka eta honen bestez jada erabaki dira finalerdia jokatuko dituzten lehen bi pilotariak, batetik Dario Gomez izango da, multzoburu sailkatu da 13 tantu baino gehiago egin dituela eta bestetik partida irabazi duenez Unai Laso izango da finalerdietan, eta honen bestez egungo txapelduna Jokin Altuna txapelketatik kanpo geratu da, naiz eta gaur legazpin jokatu beharko duen Eri Jakaren aurka, eta Eri Jakaren oski txapelketatik kanpo geratu da, beraz zeure jokatuko duten norgehiagoka inolako garrantzirik gabekoa izango da beno. Esan behar da, hasieratik Unai Laso jaun eta jabe izan dela, pentsa 12-1 aurreratu da markagailuan, hori hasteko eta behin. Egia esan, hasieratik oso egoki ekin dio norgehiagokari, kontzentratuta eta Dario erabat jokozkanpo uzten. Azken finean aurrekoan ikusi genuen, Dario jaun eta jabe izan zela Jokin Altunaren aurka, batez ere sakeari etekinik eragarria atera zion amezketakoaren aurka, eta jaun eta jabe izan zen tanto guztietan, gaurkoan aldiz guztiz kontrakoa gertatu zaio. Unai Lasok esango nuke hasieratik sakearekin asmatu duela, batez ere ezker horman sartzen asmatu du Bizkarretak erendiengo aurrelariak, eta hor Dariok ikeragarri sufritu du, eta gero ez dio Unai Lasori nolabait ezkerra bilatu, eta Unai Laso berrizia pilotaka da guztiak eskuinarekin ezker horman sartu dizkio, eta hormin ikeragarri egin dio, eta esango nuke hortxe irabazi duela norgehiagoka Unai Lasok. Egia da tanto borrokatuagoak ere izan direla, 12-1 horretara arte, baina batez ere hor ezker horman sartu dituen pilotakadak eta amaitu dituen tanto apur horien ondorioz Unai Laso jaun eta jabe izan da hasieratik. Gerora baina partida apur bat aldatu egin da, 12-1 horretatik aurrera, pentsa Dario 13-17 hurbildu da. Eta hor Unai Lasorentzat une kritikoak izan dira, hor Dariok sakearekin asmatu du, Lasori ere jokatzen jakin du, Lasori min egiten batez ere, eta zertzen norgehiagoka honetan funtsezkoa Laso defentsan bortxatzea. Izan ere, Unai Lasok dena egin du ondo, esango nuke, 12-1 horretara arte, eta baita 17-2 horretara arte, baina zein izan da ez 13-17 Dario hurbiltzeko gako nagusia edo, batetik Unai Lasok 17-2 horretara arte ez zuen Darioren eskuina ikusi ere egin nahi, eta hori funtsezkoa izan da Darioren eskuina ikusi ere egin nahi ez izatea, badakigu Jokin Altunaren aurka zenolako mina egin zuen Dariok eskuinez, ez bakarrik luze jartzen baizik eta biparetaz efektoarekin sekulako boladan da, eskuak ongi ditu Dariok, eta eskuak ongi dituenean ezkaraiko aurrelariak sekulako pilotaria da, edo zein irabazteko gai den pilotaria da. Eta gaurkoan Lasok nolabaitean horixe egin du, ez? Dario jokozkanpo utzi eskuin horrekin eta nolabait ezkerrez jokatzera behartu edo. Eta hori ongi irten zaio Bizkarreta gerendiengoari, hala ere hor 13-17 aurreratu den horretan esango nuke Dariok sekulako partida jokatu duela, sekulako joa erakutsi du, baina ez da nahikoa izan, Lasori ere ez dio presioak nolabaitean erasan ere egin, eta aurrera joan da, jarraitu tantoan amaitzen, jarraitu egoki jokatzen eta berean zentratuta egoten nolabaitean, eta azkenerako 22-14 irabazi dio. Egia esan, ez ustekoa izan da, aurtengo txapelketa hau denek ematen zituzten bai Altuna eta bai Laso finalerdietan, baina Jokin Altuna, egungo txapelduna ez da finalerdietan izango okerrandirik ezean behintzat, gogoratu behar baita, gaurrerik Jakari irabazte baldin badio, eta naiz eta irabazi ez duen tantoa beraxagatik alde ikeragarriarekin irabazi beharko lioke Jakak, hirugarren postu horretan ez geratzeko, eta istripuren bat edo lesio zori gaiztokoren bat izango baliz, Jokin Altuna ez izango litzake hor sartuko litzakeena, baina denok espero dugu ez horrela izatea ez da, eta egia esan bai Dario eta bai Laso, ni behintzat personalki ikeragarri posten hauen
bi pilotari sailkatu dira finalerdietara, izan ere batetik Dariok badakigu zen olako arazoak izan dituen eskuetatik eta abar, eta azken urte hauetan finalerdiak jokatu izan ditu, baina zenbaitetan kanpoan geratu behar izan du eskuetako arazoen ondorioz, eta Lasok berriz, ebakuntza pasa du, badakigu nondik datorren ez, Unai Laso, binakako txapelketa irabazi du, honetan favorito nagusietako bat zen, inolako zalantzarik gabe, eta finalerdietarako sailkapen hori ere lortu du, eta esan daiteke finalerdietarako sailkapen hau lortu ostean ere, bera izango dela txapelketan zehar favorito nagusia, beraz, sekulakoa, bai Dariok eta bai Lasok egin dutena, eta gaurko atano hirugarreneko emaitzaren ondorioz, hau da, 22 eta 14 irabazi baitio Dariok Lasori, Altuna eta Jakaren arteko norgehiagoka hori ezerezean geratu da, ez? Legazpiko Urbeltz pilotalekura hurbiltzen diren pilotazaleek gozatuko duten norgehiagokaz ziur, baina ikusiko duea bai Altuna eta bai Jaka zenolako jarrerarekin irteten diren gantxara, eta batez ere Jokin Altuna, ezer etxo ere jokoan eduki gabe, orain udari begira jarri beharko du, eta ea zer moduz moldatzen den, izan ere finalerdietarako sailkapena ere ez baitu lortu amezketako aurrelariak, eta hau bai ez usteko, hau bai albistea dela, azken urteetan ez baita gertatu, eta esan denak zur eta lur utzi gaituen albistea, baina Dariok sekulako txapelketa egin du, Lasok ere une erabakigarrian asmatu du, eta alaxe gertatu da, eta alaxe egokitu da, ezta, hause beraz esan beharrekoa, gogoratu Lasoko 22, Dariok 14 Donostian, Dario eta Laso izango dira buruz buruko txapelketa nagusiko finalerdietan.